Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Ongietorri guztioi azaroaren 21eko saiora, elkartasunezko ekimenetan zentratuko dugu gaurko programa. Izango ditugun bi elkarrizketetan proiektu solidarioetaz hitz egingo dugulako. Hasteko Abipti jaialdiaren inguruan arituko gara, mugari gabe Nafarroako kide batekin, Maiu Segorekin hain zuzen ere. Festivalaren edo jaialdiaren izenak aurreratzen duen moduan, aipatutako Abipti hitzak, Palestinaren inguruko ekimena dela jakin dezakegu, Palestinar herriari babesa adierazteko. Urrian hasi egin zen egitaragua, erakusketa bat ikusgai egonda Kondestablen, eta abenduaren 11 arte luzatuko da hitzaldiekin, pelikula proiektzioekin, kontzertuekin, eta bestelako ekintzekin. Gero ezagutuko dugu. Eta jarraian Maripaz Arizkun Paz de Ziganda helduen abesbatzako zuzendaria etorriko da larunbat honetan azaroak 24 Berriozar herrian kulturetxean eskainiko duten kontzertu solidarioari buruz hitz egiteko. Gerna edo Nafarroako gaixotasun arraroen elkarteari laguntzeko prestatu dute kontzertua eta Fire Saturday edo Fair Saturday bidezko larun bata itzulpena izango litzateke hori larun bat justua ekitaldiaren baitan antolatu da. Ezagutzen ez baldin baduzue, Fair Saturday Black Friday ospetsuaren karietara sortu zen. Dakizuen moduan Black Friday aste honetan gauzatuko dena kontsumorako jardunaldia da, beherapenekin leku guztietan. Eta Fair Saturday dirua ekitaldi kulturaletan eta kausa sozialetan edo sozialetara bideratzeko deia edo proposamena egiten du. Elkarrizketan informazio gehiago, goazen orain efemerideekin. Kristaurreko efemeride batekin hasiko gara. Esan bezala, Kristaurreko 164an, Judas Makabeok Jerusalemgo tenplua berreraiki zuen. Ekitaldi hau urtero birgogoratzen da, Januka izeneko ospakizun ospetsuaren bitartez. Hainbat mende geroago, 20ean, hain zuzen eta konkretuki 1905 urtean, bigarren efemeridea gertatu zen. Albert Einstein fisikariak artikulu zientifiko bat argitaratu zuen energia eta masaren arteko harremana azalduz. Honek bi elementu hauen arteko formularen sorrera eragin zuen. Moduz, hauek dira azaroaren 21eko titularrak. 9.8 merkatua, Nafarroako arteen merkatuak, ateak ireki egin ditu gaur goizean. Inaugurazio ekitaldian, Uxue Barkos lehendakaria egonda. Kolibin proiektuaren gainean hitzarmena sinatu dute Iruñeko udalak eta Nafarroako unibertsitateak. Kale nagusiko 49. zenbakian dagoen eraikina ura garatzeko erabiliko da. Espazioak egoitza hartuko du eta. Eskubide sozialen aldeko 4 aktivista afrikarrek elkartasunaren 16. Nafarroa nazioarteko saria jaso egin dute. Barkos lehendakariaren ustez emakumeen parte hartzea ezinbestekoa da munduko erronka nagusiak gainditzeko eta gizartea humanizatzeko. Arantzadik Iruñean autoen abiadura moteltzea exigitu du. Ea zen olako azara kutsi dizkigun azaroaren 21ak. Diario de Navarra egunkarian titular hau nabarmendu dute.
botere judizialari buruzko PSOE-PP ituna lehertu eginda Mertxenak dimisioa aurkeztu ondoren. Azaleko argazkian, Xabier Akerreta mugikortasunean aditua den polizia, Kiko Asin Teletaxiko presidentea, Itziar Gomez hiri segurtasun arloko zinegotzia, Sergio Indurain Nafarroako autoeskolen elkarteko lehendakaria eta Juan Luis Garzia Herrikoa taldeko presidentea ageri dira, harrapaketak galgatzeko ideiak edo frenatzeko ideiak izenburupean. Diario de Noticiasera pasako gara. Lerroburu nagusian urrengoa ipini dute. Fotovoltaikoen ordainketaren murrizketak 9.000 inbertsore nafarrei eragiten die. Azaleko argazkiak hainbat kamioi harren erakusten ditu. Izenburu hau dago azpian. 100 kamioi blokeatuak Nafarroan Frantziako greba dela eta. Ea zer daukagun gara egunkarian. Lerroburu nagusiak urrengoa dio. EH Bildu eta Lakua gerturatzen dira, baina oraindik pentsioentzako dirua falta da. Beherago azaleko argazkiak txaleko horien mugimenduari erreferentzia egiten dio. Alboan ezkerrean titular hau ageri da. Txaleko horiek pultsua mantentzen dute. Edabide euskaldunei dagokienez, Berria egunkaria eta Euskal Herria Irratiko webunea ikusiko dugu. Lehendabizi Berria. Goian iskin batean eskuinean Euskaraldiari erreferentzia egiten zaio, Euskalgintzako sarea berritu eta aktibatzeko oinarriak jartzen ari da Euskaraldia herri askotan izenburua duen edukiarekin. Horren azpian lerroburu nagusian, ikasleek beharrezko hizkuntza mailak lortzeko neurriak nahi ditu Madrilek. Ondoan azaleko argazki nagusian edo azaleko argazki nagusiak bai, Durangoko azokari erreferentzia egiten dio, hemendik bi astera hasiko da, 43. edizioa izango da, eta izenburuak urrengoa dio, azoka bat betea sormenez. Alboan beste hainbat eduki, lehendabizikoa adibidez, lehendabizikoan urrengoa ipini dute, Baionako auzapezak arraza diskriminazio larria leporatu dio autobus enpresa bati. Azpian, Ase Garzek Oleizola eta Albizurekin puskatu nahi du binakako txapelketa, hori kirolari dagokionez. Ondoan eskuinean, Jaurlaritzak eta EH Bilduk aurrekontuak adosteko borondatea agertu dute, eta estatu ekimenak makillatzeko nahia salatu dute Muguruza eta Proguarden Oroitzan bestalde. Bekaldean beste hiru berri edo eduki. Adibidez, ezkerreko izkinean migrazioak, ies egin ala hil, beste aukerarik ez dagoenean. Ondoan, superheroien belaunaldi berri baten labeka da, bizigiro atalean. Eta amaitzeko Kataluniako 103aren auzia, Bizkaiko Sener enpresa ikerketapean. Amaitzeko Iruñerrira bueltatuko gara, Euskal Herria Iruñerria eta baita Euskal Herriarekin jarraituko dugu ere Euskal Herriko gaiak lantzen bai dituzte Euskal Herria Irratian. Euskal Herria Irratiko webgunera. Zaporeak egitasmoak laguntza behar du neguko arropa Greziara bidaltzeko, dio lehendabiziko albisteak. Alboan eskuinean, ostiralean hasiko da pilotako binakako txapelketa. Eta azpian 2019ko irailean medikuntza gradua martxan jar dadin aurrera posua eman du NUPEK. Asteazkena da, astearen erdigunean gaude eta zenolako agenda dugun ezagutuko dugu orain. Otsailaren 24 arte gaur barne Zitadelako arma aretoan erakusketa bat eskainiko da. Ez beti da ez izenburupean edo no es no, sarrera librea da. Honetaz gain, gaur eta azaroaren 25 arte Nafarroako 20 establezimendu ezberdinetan Nafarroako tortillaren 3. astea ospatuko da. Gaur arratsaldeko 6:30etan Iturramako Zibiboxean umeek itun kontalari batez euskeraz disfrutatzeko aukera izango dute. Kamisibai gailua erabiliko da eta doakoa izango da. Hori bai, gonbidapena beharrezkoa izango da, aforoa dela eta tokia mugatua delako, eta horretarako arratsaldeko 5:30etatik aurrera Iturramako Zibiboxean bertan doainik eskuratu ahalko duzue. Ordu erdi geroago gaur Iruinean Katakraken arratsaldeko 7:00etan hitzaldi bat gazteleraz Ignacio Gonzalezen eskutik. Un mundo sin cárceles es posible. Sarrera librea da. Gaur Baluarte Jauregian 9:48 merkatua edo Nafarroako arteen merkatua hasi eginda eta ostiralera arte luzatuko da. Hitzaldiak, kontzertuak eta
kulturarekin zerikusia duten beste emanaldi batzuk eskainiko dira. Arratsaldetan libre izango da sarrera, goizetan arteen edo kulturaren profesionalendako mugatua egongo da. Gaur, bestalde arratsaldeko 7:30etan Nafar Ateneoan poesia topaketa bat egingo da Angel Urrutiarekin. Olerkigintza berria izenburupean sarrera librea izango da. Bihar azaroak 22 arratsaldeko 7:00etan Nafarroako artxibategi nagusian hitzaldi bat gazteleraz. Sola Armendariz, Osez, La herencia bajo Navarra en los apellidos, sarrera librea. Bihar ere arratsaldeko 7:30etan Iturramako Zibiboxean bertsoaroaren barne beste ekintza bat eskainiko da. Hitzaldi bat kasu honetan bertsolarismoa eta arrokari buruz hitz egingo duena, sarrera librea izango da. Ostiralari dagokionez, arratsaldeko 8:00etan Central Cafe antzokian Gatillazo eta La Contra musika taldeek kontzertua eskainiko dute. Sarrerak 15€ balio du. Amaitzeko larunbatean arratsaldeko 8:00etan Berriozarko Kulturetxean kontzertu solidarioa Paz de Ziganda ikastolako abesbatzaren eta Paz de Ziganda helduen abesbatzaren eskutik. Gerna edo Nafarroako gaixotasun arraroen elkarteari lagunduko zaio eta Fire Saturday deritzen ekimenaren barne antolatu da. Sarrerak 5€ balio du. Joan jateko aukerarik ez baldin baduzue ere, kontu korronte bat hor daukate dirua sartzeko. Gaur izan ere honi buruzko elkarrizketa izango dugu.